hasiera batean triatloia maite du proiektua sortu zen helburugarri batekin, kasu honetan adin txikiko, hau da gaztetxoentzat eta batez ere emakumeentzat triatloia eta kirola gerturatzea. Nik uste harrapatzen duenak triatloiak izango zela bat autodisziplina eta bi kirol desberdinak probatzea. Guretzat triatloia maite duten bitartez erakusten dugu badagoela beste modu bat kirola egiteko eta kirolaz disfrutatzeko. Ez hain zati kompetitibotikan, guztien dugulako kirola disfrutatzeko dela eta batez ere zure buruakiko dituzun erronka horiei aurre egiteko eta baita ere prozesu horretaz disfrutatzeko.